ba gaurko elkarrezketan nagusiaren beste bain errepaso politikoa egingo dugu baina gaurkoan emakume baten ahotsa izango dugu eta emakume baten laguntza izango dugu izan ere Laura Mintegi Euskal Herria Bilduko hautagaia lehendakari gaia gurekin dugu gaur 11 telebistan gabon eta ongi etorri beste behin baita telebistara bai gabon zurrumurro asko zeuden bazegoen gogoa jakitzeko Euskal Herria Bilduren autagaia nor izango zen, izena esagutzeko gogoa bazegoen, izena esagutzen dugu dagoeneko, eta orain badago gogoa esagutzeko izen horren atzean zer dagoen, ze programa dagoen eta zer ordezkatzen duzun. Galetuko nizuke, lehendakari lendakari izatekotan, zuzeu lendakari izatekotan, edo beste bat izatekotan, zein uste duzu izan beharko litzatekela, lehenengo pausoa, lehenengo neurria hartu beharko zena. Bueno, oso momentu interesgarrian gaude orain. Egia esan, oren lendakaritzan e, egoteak e, ematen ditu aukerak e, ba hainbat e, iniziatiba berri hartzeko, hain zuzen ere aldaketa garei batetik atozelako. Hau da, e, krisian gaude ekonomikoki eta e, politikoki e, bakegintzeri dagokiona gaude fase berri batean. Orduan oso kreatiboa izan daitekeren politika gintza e, Baldin eta gogoa badago, benetan e, gauzak ondo egiten azteko. E, baldin baditu iraganeko ereduak edo eskemak edo, ba, ez da kerratibu izango, baina lengo lehen golepotik burua, ez? gauza bere izango dugu, eta badak igun zen arazo gatazkatzu batetik gatoz, ordua da, E, beste modu batera egiteko. Aipatu duzu aldaketa badatorrela, lengo eskemak ez direla mantendu behar, zentzu horretan galetuko nizuke aurreko lendakariak ikusita edo, une honetan ere lehendakaria den Patxi López ikusita, ze jarrera neurri ikusten dituzu, e, zuen ustez, ez direnak errepikatu behar, eta aldatu beharko liratekenak dagoeneko? Bueno, e, lehenengo eta ben, itxuarena egitea, ez da, batere, ere osasongarria, eta gainera politikari moduan, E, e, politikari eskatu berzaie zaie itxuarena ez egitea, ez? Hemen e, gatazkak eta arazoa dudenean, aurrez aurre begiratu bersaio arazoari, eta irten bideak soluzioak eman. Hemen enoratu egiten dira realitate batzuk, enoratu egiten dira mugimenduak, hemen gizarte da mugitzen, bakegintzarako bidean ari da, badago mugimendu natural bat berezkoa ikusi egiten duguna kaleetan e, e, egin izan diren bat manifestazioetan, eta ikusi egiten dira ere eguneroko harremanetan. Oda, badago, egiatan badago mugimentu bat normaltasun baten alde. E, eta horri begiratu nahi izatea, edo hori enoratu nahi izatea, niri iruditzen zait erantzukizun falta. Eh? Oda, e, politikariek aurretik egin beharko lukete eta ez atzetik. Eta askotan ikusten duguna jendea aurretik duala. E, orduan egin barko luketena da, begiak zabaldu eta ikusi zer gertatzen ari den. Eta Laura, nork izango dituzke une honetan begiak itxita? Nork? Ba, orokorrean klase politikoa dago eroso, egonko hor eta e, aldaketari bildurra dio. E, oso humanoa da hori, aldaketari bildurra izatea gauza humanoa da, nik ulertzen dut, ez dakizunean zer datorren, baina dakizunean nondik zatozen eta zetxarto dagoen egoera, bai maila politikoan eta zen gatazka historikoa egon den hemen eta zen horako ikaragarria eta ikusita ekonomiko ere ze zulotan gauden sartuta eta nola e, perspektiba den gero eta txarragoa orduan lengo e, moduekin, lehenko eskemekin segitzea suizida da. Eh? Benetan, planteatu barko lukete, soluzio irten bidea. Nik horrein arte ez dut entzun. Eh? ez egun e, jaurlaritzan e, dagoen e, lendakariari, ez lendakari gaiei. Horendik, ez dieten egiatan, bestelako proiektori daukaten, horrengoarekin ezberdina dena, aurrera egiteko. Beraz, aipatu duzu, ez lendakariak, ez lendakari gaiek. Beraz, eskema sarretan murgiluta egon izateke, egon golirateke ez bakarrik pese, baita Euskal Dardieltzalea bera ere. Eman dezagun zalantzaren e, benefizio, hau da, mm, egia da, gaur bertan edo egun hauetan e, izendatu dala ofizialki einigo urkullu e, gai, uhum. eta e, oraindik ere ez dago autozkundetarako kanpainarik. Beraz, m, adoz, ne, e, denbora dago, eta nik e, espero dut eta konfientza dut, ba, alderdi bakoitzak bere proposamena aurkeztuko duela. Horren esperoan nago. Baina santzua ez da ona. Santzua ez da ona, lehenengo eta behin, ba, errepikatu egiten direlako pertsonak, eskemak, moduak, e, kasuan errepikatu egiten da be autagai bera, peseren kasuan errepikatu egiten da hautagaia Hori ez da ona? E, bueno, es, eh, pertsonak ez daude txartu, hau da, errepikatu daitezke behin eta berriz, baldin eta proposatzeko zerbait baldin badute, baina ez badute proposatzeko zer, orduan nola gara honetatik. Hau da, nork doka formula, krisiari aurre egiteko, nork doka formula, eh, bakebe gintza horretan aurrera egiteko. Ez dugu entzun, ez pero dut entzutea, eh, denbora dago. Aipatu izan duzu eta titular handietan irakurri izan dugu, otegi oso lider ona dela, baina behar bada, ez dela ona izango. Izan ere, aipatu izan duzu, ale batetik dagoela, lider politikoa izatea eta bestetik profil e, instituzionala. Zu, zeinetan kokatuko sinateke? Habe, uste dut, batzutan gazetariek halako alako jokaldi ilunak egiten dituztela, deskontestualizatu egiten mm -hmm. dute esaldi bat, eta kasu honetan ETB ez bakarri deskontestualizatu gezurra ere, esan zuen gero bere titularretan ez. Arnaldo Otegi da oso liderona eta gainera da kategoriko politikoa. Mm -hmm. Eta kalitate humano ikaragarria daukana. Oso gutxitan ikusten dena e, politikarien artean. Nik esaten nuena eta esaten dudana da, alderdiek askotan e, nahaztu egiten dituztela liderrak eta gero erakundetarako dauzkaten autagaiak. Eta ez, de, ez dela zertan izan pertsona bera liderra eta autagaia. Benubeko zondo eraman du kontu hori urtetan, lider naturala eta, eta e, e, ezinbestekoa izan da zaibera saiuz ondo ezagutzen dudan e, pertsona. Eta beste lendakari gai batzuk egon dira eta beste lendakari gaiak egon dira. Baina partiduak baseukan bere erreferente ezinbestekoa, bere liderra, e, kuestiño guztetatik kanpo dagoena, eta gero unean, uneko pertsonak ipintzen dira, erakundetan egoteko. Nik e, guztiok bezala, e, pentsatu izan dut ere, Arnaldo Otegi izan oso lendakari ona. Baina alde batetik, ez dute lautzi, eta beste alde batetik, iruditzen zait, e, hori ere pentsatu dugula guztiok, ez bakarrik e, pertsona jantzia delako, ez bakarrik politikari onestoa delako, eta giza kalitatik karagarria delako, ez bakarrik horregatik, baizik eta kompensatzeko berarekin egiten ari den injustizia. Hau da, pentsatu izan dugunean, Arnaldo Terilendakari gai, pentsatu dugu balio du, eta gainera, nola edo ala kompensatu egingo dugu, bera horri pinita, berarekin egiten ari den eh, errepresio politika antidemokratikoa. Eh, hori da pentsatzen dudana. Eh? Laura, utak eta garela, badakizu kritikak ugariak direla nahi tanai ez, erkorek aktio garantazun eta partagetza falta dagoela zure autaketa prozesuan erkorek garen itzak dira, urku prozesuan e, garantazuna erabatekoa izan dela eta honetan ordea bereitzetan estela ez dela ala izan. Gehitu du, agerikoa dela, bere esanetan, e, Laura mintegi ez dela ez eusko altar, alkartasunekoa, ez aralarrekoa, ez alternatibakoa, eta beraz ez Benetan, koalizio guztia Hortezkatzen. E, jakin gabe hitz egitea daukan e, arazoa da hanka sartu daitekela hori da problema ez. Komeni da jakitea zerta ari zaren hitz egiten hanka e, ez hartzeko ne, uste dut ez duela informazio ganeik Eta orduan egiten dituena da apreziazioak edo balore juizioak egiten ditu, baina ez du transmititzen e, informazioa ez daukalako, simpleki ez dauka. E, Bi gauza esan behar ditut horren gainean. Bata, konsensuzko hautagaian ez zela. Hau da, e, nire izena, e, ibil izan da alderdi guztien e, e, biliretan. Hau da, alderdi guztiek, nork beraldetik, e, nire izena ipatu izan du, momentu batean edo bestean. Hau da, guztien kinieletan egon izan da, edo guztien gogoan. Eh? Hori batetik. E, Eta aldorretatik horretatik konsensuzko sentitzen naiz. Eta, eta gero bezalde batetik ez dut tukatuko inondik inora nondik natorren. Hau da, berrogeta mazik urte ditut, eta badaukat e, iragan politiko bat. Baina ezki iragan politiko erik espaneuka nola nuke etorkizunik. Hau da, e, ni bil izan naiz e, haute eskunde garaietan, Europarako haute eskundetan, eta maiurrekin ere bai, zerrendetan e, independiente gisa, baina esan dut baino gehiagotan hori eufemismo bat adala, a, hau da, e, etzaude aparatuetan, etzaude egitura politikoetan, baina bat egiten duzu ideologiarekin, eta nik bat egiten dut ideologia horrekin, eta bat egiten dut orain koalizioak duen plantamientoarekin. Indar guzti, guztiekin egiten dut bat, hain zuzen ere, gai izan garelako, Ezberdinek batu eta akorduetara heldu eta gauza aman komunak sortzeko.? E, eta hori da e, koalisinio honek dakan kapitala eta hain zuzen ere sentitzen naiz hain eroso koalisinio honetan. Zerratik, ba, oso e, pluraltasun handia dagoelako, eta batez ere batez ere ez horren beste zer esaten duen bakoitzak, baizik eta eskuza eta zun ikaragarria egon da, bakoitzak edo zer esan da ere en, bestearen entzuteko eta akorduetara heltzeko. Eta nire ustez, ere du hori da, entzuzen ere gizartera eraman nahi duguna. Hau da, guk gai izan gara hori egiteko. E, hemen nik ez, bigatuko dute kontrasana zu hemen guazinen eta hemen zaude, eta igual horrek aukeratu zaitu eta beste horrek ez. Ez dago kontrazanik ez dago kontrasanik, eta hain zuzen ere hori da dokagun balio interesgarria. Diferentea gara, bai, ondo dago diferenteak izatea, baina ezker bura da diferenten artean elkar ulertzea. Aipatu duzu, ez da, aipatzen zaude, diferenten artean elkar ulertzea, koalizioan lortu duzu, baina koalizio kanpo aliantzen inguruan ari garenean adibidez, desadostasunak badaude, beti ere adostasunak bilatu behar dira, baina kasu batzuetan errazagoa da, beste batzuetan baino. Seinekin errazagoa izango litzateke, adostasun puntu batera heltzea eta seinekin zaiagoa. E, kasuan kasukoa. Hau da, generalitatean ezatea e, gai guztietan eta betiko honekin lortuko doa gaudoztosuna, hori bikotekiden artean ere ez dago hori esaterik. Hau da, e, nola e, hartu da esakezu kompromisua gai guztietan bat etorriko zarena. Banan banan janbarko da ikusten e, egoera. Logikak esaten du, abertzalen artean errezagoa da lalkaru lertzea abertzaletasunari buruzko gaietan. Indeak zintzo jokatzen bat. Eta logikak esaten du, ezkertearen artean, errezagoa dala elkar ulertzea, ba, ekonomia arloetan. Baldin eta zintzo jokatzen badute guztiek. Nork du zintzo jokatzen? Ez begira, horrein e, egun hau eta mundu guztiak zorionak eta zorionak eta zorionak esaten didanean, esaten dute, uuu, ez dakizu non sartzen ari zaren, hori oso mundu zikina da, horre trampak ipiniko dizkizute, eta hori da guztio kalean duten irudia. Ez? Kalean, kalean jendeak duen irudia da oso mundu maltsurra, opakoa eta iluna dela. Eta guztiek esaten dute, ui, Laura, horre, jan egingo zaituz, eta nike esaten dut, ez, politika izatez ez da zikina. Pertsonek zikintzen dute politika. Orduan, e, norberak zintxo jokatzen badu eta esaten duenean nizu biran naiz. Edo ni eskertiarra naiz. Eta beste eskertiar batekin egiten duzu topo, beste soberanista batekin egiten duzu topo, kontso, elkarguniak egon godira. Nork ez du jokatzen zintxo, zerbait esan eta beste modu batera jokatu. Hordan, edo zer esan dezak ez soberan naiz, edo baina gero bere praksia, bere egunerokotasunean, espadu horrela jokatzen. Uhum. Lendakari izatekotan, hainbat erronka izango zenituzke, koalizioak izango lituzke, besteak beste ba, atxiloketen e, hauzia. E, Gernikako akordiko sinatzaileek diote, atxiloketak ilitu behar direla, ez dutela lekurik izan beharko, ez luketela lekurik izan beharko testu inguru politiko berrian. Beste batzuek ordea, adibidez, pesek dio, egoera politiko berria bai, baina imponitaterik ez. Bai, begira gertatzen den hemen. Hemen, e, orokorrean gobernutik bai ikusten da e, alegin bat eta gehiagin nabartzen zaie pauzurik e, pausurik ez emateko. Hau da, e, estatus quo hau mantentzeko e, betirako, e, horrelako, et, eternitaterako. Hau da, e, badituzte hartuta tresna batzuk, modu batzuk, elemento batzuk, eta orduan komen izaie, interes partidista eta interes personal baten ikuspuntutik, komen izaie piezak ez mugitzea. Ben piezak mugitu ezkero, orduan norberak bere burua defendi, de, definitu beharko du. Nor naiz ni, zer nahi dut, zindan ere gizarte eredua. Eta piezak espadira mugitzen, bueno, zer gertatzen da? Horen atxiloketekin egiten ari dena da, mantendu eh, praxi zarra, mantendu eh, dinamika antzua. Ze errentabilitate ematen du horrek. Hau da, nori egiten dio mesedea. Ba, mesede egiten dio, bakar bakarrik, orengo egoera mantendu duen, nahi duenari eta zeinek nahi du egoera hori mantendu? Bueno, eta garbi, niri esaten dut beti, oso itxuzia da atzamarrarekin zeinalatzea, baina eta garbi politika hori aurrera eramaten ari direnak, dira... Aldarri popular razari gara. E, kon, kon, Kaso konkreto bai. Eh? Hau da, hitz egiten ari gara, e, er, e, e, irratitik radiatzen ari diren e, atziloketak polizia heldu aurretik nabarmen egia da, mesedez, eh, otoi, eh, ari zara, aldiz aurrera atzen, ja, atziloketa bat, eta irretetik zergatik sin helburua. Galdera beti izan behar da hori, ez? Nori egiten dio mesede eta nori kalte. Edo ustez egiten dio mesede. Ba, momentu honetan, eh, hor, arraskatu nahi dira eh, etekin politiko batzuk. Poliziari berari ere ez diote usten eh, egiten egin behar dutena. Hau da, aurreratzen ari dira, polizia bera azarratu zaie. Polizia bera. Orduan, eh, argi dago, eh, zeri erantzuten dien dinamika horrek. Da, dinamika zarkitua eta doka elburu konkretu bat. Eta eh, elburua da eh, politika dagoen, dagoen horretan egotea. Ez mugitzea. Zergatik, ba, nola edoala, intuitu egiten dutelako, hemen gauzak mugitu ezkero, aldatuko direla zeharo. Zergatik. Zazi demokrazia honetan, bazatik eriak egin dira, demasa, eh, gehiagik keria ikaragarriak. Estatu eh, normaldu eta homologatu batean, Europa erdian, ezin dira ilegalizatu partiduak, ezin dira itzi egonkariak, ezin dira egin eh, atzilok eta masiboak, eta hori guztia egin izan da, eta egiten ari da. Hor da, momentu batean, plantatzen bada, hori ja ez la bidea, hori amaitu dela. Lehen esan du da moduan, norberak bere burua definitu beharko du berriro. Esan beharko du, bueno, honi zer naiz, ni naiz demokrata, ez naiz demokrata, onartuko ditu alderdi guztiak, ez, ni naiz eh, eskerrekoa, nien naiz liberala, ni naiz eh, sozial, sozialdemokrata, hau da, argazki berria ateratzen ari gara, eta norberak, izpilu horretan, ikusiko du bere horpegia. Hori ez da erreza, hori ez da erresa personalki eta ez da erresa kolektiboki. Ez da modu autoritarioak izan dituen batek, horrein e, bere irudia erreflejatuta, izlatuta ikustea argazki batean non agertzen den modu autoritario absolutistekin. Eta mugimendu honetan nola kokatuko da. Orduan zin da helburua elburua da ez mugitzea, geldi. Gauzak daude moduan. Prozesua blokeatuta dago beraz, guztiz. Eta gainera, segitzen den formula da formula zarra. Atziloketak egin, eta gainera lehen nago nik apuntatzen dut puntu hori, nire kontabilitatean nik dakit atzilotuko dela. Eta ministroa ateratzen da horren e, propaganda egiten. E, e, egietan, hemen egin erdana da, bueno, e, normalizatzen bada gizartea. Eta bengoz gizarte demokratiko batean biziko bagara, eta badazazoia, orduan planteatzea gatazka honi nola eman urten bidea. Hori da, Zintzu diren eman beharreko pausuak. Ba, eman beharreko pausuen e, inguruan ari garela, euskara bertzaleak beti denik espetxe politika aldatzea eskatu du. Zentzu horretan urkujuk eskatzen zion ausardia, rasoiri espetxe politikaren gaiari aurre ginalizateko. Kontua da, Herri alzaleak ausardia du, zentzu horretan, Ezkerra abertzaleari buruz ez dut hitz nik, noski, baina bai esango nuke ezkerra abertzaleak esaten duen hori, ez dala ezkerra bakarrik, abakarrik, hemen manifestazio erraldoiak ikusi izan ditugu, eragile askoak era asko hartu dute parte, eta beraz, nik esango nuke ezkaira hori gizartean dagoela. Eh? Ez dala bakarrik ezkerra abertzalearen ezkaira. Beraz, hemen badago ezkaira eh, sozializatu bat, oso edatua eta oso indartsua gai horren gainean. Nork ez duen mugitu nahi politika, galdetzen dira zuia e, ea jota den hori gelditu nahi duena. Euskal Herri eskatzen dira ausardia alderdi popularri eta galdera da Euskal alderdi Jeltzaleak berak badua ausardia, prozesu horretan, zuen iritziz? Eusko alderdi geltzaileak deskontzertatzen du edo nor. Eh? E, beti bi jokutara ibiltzen ari direnez, Beraiek alde batetik e, diseinatu zuten zakabanaktarren e, e, politika eta orain horren aurka ari dira, nik sinistu nahi dutzintsuak direla hori esaten dutenean, sinistu nahi dut. E, baina beste alde batetik, e, ikusi beharko da zen olako pauzu errealak ematen dituzten. Hau da hemen hitzak batzutan politak dira, baina gero gertaerak ikusi behar dira e, beraiek gobernutik kanpo lau urtean egon dira bakarrik, azkenengo lau urteetan, eta beste hogeita amarr egon dira gobernuan, zer egin dute, horren zer egiteko asmoa dute. Horren planteatuko dute bakarrik e, promesa elektoral moduan, edo egiatan sinisten dute horretan. Gauza bat badago zalantzatik kanpo, eta da guk esaten duguna, ez dela etiketa bat e, proiektu elektoral batean guk planteatzen dugunean espetxe politika aldatu behar dela, hori dela e, ardatz bat, gure proiektu politikoan. Ez momentuan moment, momentuan erabileiteken eslogan e, obea edo txarragoa. Eta pentsatu nahi nuke beste entzater ez dela eslogan bat. Pentsatu nahi nuke baina uf, ikusi berda. Laura, bukatzeko galetuko nizuke, ez dela nartu zenuen benetan ba, proposamena, eta ja, gaia, gaia izateko, eta hortaz aparte, batean izan zenuen politika egitea emakumea izatea dela. zelan sargatik hori? Bueno, hartu nuenean erabakia, korapio bat egin zitzaidan hemen, eta horrendik e, ez da joan. Goden. ez da kinez joango den, pero dut inoiz ez joatea, tenzinio puntu hori ustotu importante dela, Zer, ez dut inoiz biztaz galdu nahi, E, ...kolektibo zabal eta indartsu baten e, ordezkariena naizela. Eta e, ez dut e, inoiz e, Laura bakarrik izenei. E, hemen nagoen bitartean, jende askoren bultzada eta erantzuk izuna sentitzen dut. E, zergatik da e, politika emakumea. M bueno, nik zehazki esaten dudana da, norbeitek egiten baldin badu ezkerreko politika orduan emakume giza jokatzen ari da. Ezkerreko politika delako guztien mira izatea eta ez norberarena. Eskerreko politika da haulei e, e, haulak ba, babestea. E, aukera berdintasuna ematea. Aurrera joan baina inorutzi gabe atzean. E, politika solidarioak eraman aurrera antolamentu horizontala eta ez vertikala. Sola zaldian eta elkarrizketan oinarritu e, politika. Erabakiak hartzea modu participatiboan eta kolektiboan. Hau da, tradizionalki, balore femeninuekin lotu izan diren gauzak. E, amaren baloreekin. E, e, eta orduan, planteatzen dodana da, emakumen jaio edo gizon jaio eskerrekoa bazara. Ba, balore femenino batzuk eraman barko dituzu aurrera. E, balore maskulinoak gizarte tradizional honetan eta ez dute zan nahi gizonezkoak horrelakoak direnik. Emakume askok dituzte balore maskulinoak. Baina balore maskulinoak gehiago direlako bertikaltasuna, e, pira, e, zentzu piramidala, inpozaketa, autoriterismoa. Edo zein kasutan mila eskerretorri izanagatik eta aurrengor arte. Bai, eskerrek asko. Eta azuei